Eta arestian iragarri moduan, orain gurekin badukagu Bizi Urduñako kide bat, zehazki Nekane Salazar da bera, talde motorrean dabil, lanean, bueno, tokiko merkataritza talde horretan, tokiko negozioen elkarte horretan, eta zenbait galdera egingo dizkigu apur bat, bueno, indar berri horren jarduera ezagutzeko eta helburuak eta bar. Orduan, kaixo Nekane, zer moduz? Kaixo, ondo, Ondo? bai. Bueno, marroi txiki bat sartu dizugu, ez? Ez zenuten espero hain harrera zabala izatea, eta hemendik hemenka egotea, ez? Edabidekin eta bar. Bai, niri tokatu zaite hona etortzea, Euskara dela eta, baina, bueno, oso gustora egiten ari gara eta gogo handiz, así que Ondo, aurrera. aldaparik ez. Bai. Lehenengo galdera bueno, nahiko erraza da asmatzeko, ez? Zein da Bizi Urduñaren helburua eta zergatik batu zarete? Hori, duela 7 urte edo ez dela aurreko elkarteren akziorik ez dago Bai, nolabait lanean. akorrek utzi zuen, ez? Bere jarduera apur Bai. bat joan zen Hori da, aurreko elkarteak baztertzen. modu naturalean hil zen, eta bueno, guk orain jende belaunaldi berri bat dago, gure artean hizketan negozio berriak ekarri dituztenak, eta proiektu berriak ekarri dituztenak, eta ikusi dugu hutsune hori eta horren beharra, ez? Gure artean komunikatuak egoteko, lantalde bat osatzeko, gure arteko sare hori egiteko eta etor daitezken laguntzak eta oportunitateak ere harrapatzeko, eta uste dugu elkarrekin asko zerazago izango dela modu individualean baino, eta Bai, nolabait horregatik komunitatea sortzea hori ere, da. ez? Horren Bai. inguru. Eta, bueno, aipatu duzu, ez? Belaunaldiak eta aldaketa bat egon da, gero daude tokiko negozioei lotutako egiturazko arazoak, ez? Zein da zuek, osea, gehien bat Amazon, internet eta horrelako mehatxuak, zein da egiten duzuen diagnostikoa zuen sektorearen inguruan Urduñan? A ber, hori hor dago, uste dut oraintxe bertan belaunaldi aldaketa horrek betiko negozio eredua alde batera utzi duela, itxi diren negozioak ez dira berriz ireki, baina hori ere modu positiboan ikusi behar dugu. Bakoitzak bere proiektua ekartzen duelako, bere erara moldatu nahi duelako, uste dut ere jende gazte eta oso prestatuta dagoela bere eredua defendatu nahi duenak, eta ez betiko modelo hori jarraitzen Ez du. izatea oinordeko txabal, baizik eta Hori da. bakoitzak berea Bai, sortzea. bentsat hori Orduñan gertatzen ari da, ez? Eta hori ba, ere gure gaur egungo nola kontsumitzaile eredua nahi dugula dana oraintxe bertan, oso erraza dela mugikorretik eskatzea, baina, bueno, guk uste dugu hori. Bueno, gero ez dela hain arraza, ze gero jaso behar da, etxean egon behar zara, edo ez, eta azkenean askotan beste tokiko merkataritzako toki batera joan behar zara jasotzera. Bai. Orduan, ez da... Guk uste dugu hori bideratu daitekela, ezitu daitekela, hiri txikietan eta herri txikietan bizi dugunok badakigu horren balioa eta guztion esfortzua pertsiana zabaltzeko. Eta uste dut badagoela nahi hori, ez? Hau aurrera atera nahi izatea. Eta hori guk uste dugu Urduñan eskaintza oparo bat dagoela eta kalitatezko dendak eta zerbitzuak eta ostalaritza dagoela, eta hori defendatu nahi dugu. Osea, aldaketa honetan badagoela guretzako tokia ere. Eta gero, sektore dinamikoagoa eta erakargarriagoa sortu nahi duzula aipatu duzu, egin dituzuen lehenengo adierazpen horietan. Zeintzuk dira zuen ustez dauzkazuen indarguneak eta agian ahulguneak? Bueno,
guk uste dugu gure irudiari, elkartearen irudiari garrantzi handia eman behar diogula, ez? Mhm. E, Mezu oso garbiak ematea, irudi polita, modernoa eta guztiontzat Ulergarria edo. ulergarria izan behar dela, sare sozialetan eta oran egoteko garrantzia. Eta hori, belaunaldi aldaketa honek, besteei, atzera geratu direnei, lagungarri izaten zaio eta Mhm. elkargarri ez. Haiek ailegatzen ez diren leku horretara, elkartearen bitartez heltzen garela, ez? E, eta hori bultzada nahi eman nahi dugula gure eskura dauden gauzak egin, ez? Ekintzak hori, bueno, dendak sustatu, jendea bultzatu pixka bat gauza atrebiduagoak egitera, Mhm. eta hori gogo asko daude, eta jendeak ez dauka beldurrik. Mhm. Osea, de perdidos al río, esaten dugu, zergatik ez saiatu. Mhm. Bai, nolabait ikusten duzuela, zuen eremuetatik aterata guztien artean bestelako jarduerak egin ahal dituzuela, Guk ez? uste dugu ere bi hildo dagoela lantzeko, ez? Alde batetik eguneroko bezeroak zaindu egin behar direla, guk lehenengo aukera izatea beti, herrian dagoena aukeratu behar dela, ez? Baina Urduñan ere gertatzen ari da turismoari bultzada handia ematen ari zaiola, eta orain arte ez dugu hori harrapatu, ez? Ez dugu Mhm. aprobetxatu. Orduan, ahulesiak hor egon dira, igual ez geundela hain prest, informazioa emateko, zerbitzua emateko, egunkaria ez egoen kontrolatuta eta hori ere landu nahi dugu, ez? Mhm. Non daude aukerak, jarri erraz, ez? Mhm. Eta hori, horretarako aplikazio bat egiteko idei bat dago. Hitz egin dugu Josefinoseko ikasle batzuekin hori Mhm. egiten dute aplikazioen desarrollua eta hola. Eta modu lokalean funtzionatzeko, eguneroko ordutegiak, hizkerak, notiziak denetarik, eguneratuta egoteko, eta kanpotik etortzen direnak, hori, informazioa modu erraz batean izateko, eta kanpora izateko, orain arte hori gertatu da. Osea, abuztuan adibidez, jendea etortzen zen balnearioa, badauka afluentzia handia, Mhm. eta non afaldu dezakegu. Eta ezin dituzu beste leku batera eraman, ezin dituzu Amurriora eraman, eske hemen geratu behar Bai, dira. bai, bai. Hori landu nahi dugu. Mhm. Eta Bai, hori da. dagoen potentzialitate hori ustiatzea gutxienez. Bai, gure ingurumenak erraz jartzen du hori, ez? E, Oso polita delako, erakartzen duelako horrelako turismoa, eta daukagun plaza eta merkataritza eredua ez da leku guztietan ikusten. Mhm. Gu hor gaude plazan gehienak, bizitza hori sustatu eta aprobetxatu nahi dugu. Mhm. Eta amaitzeko, eh, pare bat hilabete edo dauka taldeak, elkarteak, Bai. eta epe laburrean ze planteatu duzu, ja, iragarri dituzu zenbait ideia hor lantzen ari zaretenak, baina, bueno, agian epe laburragoan ikusgarri egongo diren neurriak zeintzuk izango dira. Momentuz, aurrekontu oso murriztua daukagu, hori egunkari bat egiteko nahia eta ondo antolatu, datorren urtera begira, eta, bueno, momentuz kanpaina txikiak egitea, Mhm. bertako bezeroak premiatzeko, adibidez, bizi kartilla daukagu pentsatuta egitea, non erosketak egiten dituzu leku desberdinetan, errotazioa ere sustatu ez bakarrik komertzioan, zerbitzuetan eta ostalaritzen ere, eta zuzeneko sari bat izatea, eta gero beste handi batera sosketa bat egiteko, ez? Mhm. Esperientziak dana orduinarekin lotuta, bertako produktuekin, eta hola. Gero ere, orain orgullo gehien eguna dela eta, mezu batzuk bota, hori argi daukagulako,
guk zabalik gaudela elkarte bezala guztiok ondo sentitzeko eta Bai, eroso sentitzeko askatasunez benetan. bizitzeko eta horrelako gauzak ere mezu horiek zabaldu nahi ditugu. Hmm. Eta bueno, hori momentuz gauza txikiak. Duela hilabete bat egon garela benetan elkarte bezala sortuta eta pizkanakagoaz aurrera pausoak ematen, baina hori, ondo egin nahi dugu, hasi ez dugu gehiegi aurreratu nahi, ez da Mhm. korrika egin nahi. Oso ondo, bi hilabete edo hilabete eskaz daukazu, baina badituzue ideia asko. Bai. Orduan, mil esker horren guztiaren berri emateagatik. Eta, bueno, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, zerbait utzi duguna tintontzian. Ez. Ez, perfecto. Bueno, honekin guztiarekin esango diogu agur gaurko saioari, gogoratu, gainera eguraldi honekin, agenda duzuela ikusgai aiaraldea.eusen, eta nola ez, astebururako dauden planak hor nolabait aurreikusi ditzakezue, eta aste osoko albisteak bertan dituzue. Orduan, honekin momentuz itxiko dugu denboraldia, baina laster berriro ere egongo gara hemen aiaraldean azalera. Hasta arte.